Etxean nago ni gaixorik, medikura joan nahita ezinik, telefono deiaren zain etxean, mina sentitzen bakardadea. Medikua naiz borondatez, zaindu nahi zaitut baina aurrez aurre, zure bihotz taupadak entzutea, beharrezkoa duteta. Izen argia dauka horrezek murrizketa da, helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Osasun publikoa eta unibertsala, helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun publikoa eta unibertsala. Itxaron zerrenda maigabea, pribatuan niretzat ez da aukera, batzuk ordain dezaketena. Larri-larria baldin bada, publikora zuzenean, danon etxea data publikoa, onena bertan daukagu eta. Izen argia dauka horrezek murrizketa da, helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun publikoa eta unibertsala. Helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun publikoa eta unibertsala. Helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun publikoa eta unibertsala. Helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun publikoa eta unibertsala.